Oraindik berdintasunean oinarritutako gizarte bat lortzeko bidea dugula egiteko, aurrera pausoak eman dira, baina zoritxarrez eta hemen aipatu den bezala, oraindik harremanak ez dira poterean edo oinarrituta daude, eta hori aldatu behar dugu, oraindik daude sinesten dutenak emakumeak gizonen azpitik daudela, eta ideia horretan horrelako jarrerak oinarrituta daude, eta hori da aldatu behar duguna, oraindik indarrean dauden maskulinitate eredu horiek dire aldatu behar direnak. Egia da aurrera pausak eman direla, egia da ezin dugula esan gauzak lehen bezala jarraitzen dutela, hemen ere badaude gizon batzuk, euren ahotsarekin beste maskulinitate eredu batzuk daudela esaten, eta berdintasunaren aldeko aldaketarako eragile izaten, eta uste dut hori behar dugula, ulertu behar dugu hau danon ardura dela, eta helburu soziala eta konpartitua izan behar dela, gainditzeko.